ibilgarria tratatzeko konbidatu ditugu, eta, bueno, nahiko ondo joan dira. Eta, bueno, ja, bukatzeko, hori, tokiko prentzarekin, bueno, harreman onak ditu, eta noizan behin agertzen da zer, eta gero, betikoa, bloga, Facebook, Instagram, eta bar, erabiltzen ditugu. Eta gero, San Roque proiektuaren kasuan, hor, bueno, WhatsApp talde bat egin dugu, eta 100 piko pertsona parte hartzen dugu, eta, bueno, joku ona ematen du ideiak trukatzeko, deialdiak bideratzeko, eta hor, saiatu ginen ideien proposamen dosier bat egiten, eta orduan jendeak bai parte hartu zuen, eta bidaietan edo korretan ikusten zutenean halako esperientzia bat, hori plaza bat behar naturalizatu dutela edo halako zozak, argazki bat eta komentario txiki bat, eta bueno, lortu genuen esperientzien hori bilduma polita. Eta, bueno, hau da gutxi gora bera, gure proposamena eta gure historia. Orain nahi baduzue zuzer komentatu edo zuzer nahiago galdetu edo... Asko zabete? Taldea? Ez. A ver, hor... WhatsApp taldea bai, baina gero. Bai, ez. Bueno, azteko, a ver, ofizialki, ez dugu kuotarik, ez dugu, oza, ofizialki zaila da esatea. Nor den eta nor ez. Baina, bueno... Elkartzen garenean 6, edo... Bueno, ez, pizka. 6, 8... Baina, 10, oza... Geruza ezberdina daude, ezta? Oza, nukleo, esategatik, ez dakit, 10 pertsonen. Gero, holan... Silbato jo eta etorri behar da eta parte hartu behar duzu eta... Lagun asko, bai. Lagunak, eta 10, 50. Eta gero ja, hori, 100 edo, alako ekintza ja puntualak. Romeria egin behar badugu, baditu kantatzen duten lagunak eta badaude eta, beno, horbiltzen dira, ez? Egiten dugu talde handia. Baina hori, gaur egun hitzaldiak eta bileretara, bakizue jendea kostatzen dela. Eta egia da, gero, mugitzen den jendea leku guztietan da. Bueno, guztietan ez, baina leku ezberdinetan dagoela eta errepikatzen da jendea. Eta, klaro, jendea ja nahiko pilatuta dago, nahiko zaila da, bai. Eta adinaren aldetik, jente gaztea badeko zuen? Bueno, hori da beste erronka bat, gazteak gara da, no? Baina, bai, tarteko jendea, kriantzarekin eta lana eta bakutsaren historiekin zaila da, eta jende gaztea, beste arrazoiengatik. Zenbat jubileu deko zuz? Zenbat? Gehienak. Gehienak. Jubileu bat baino jubiloso, ez? Hori, bai. Jubilote, jubiloso. Bai, hori bai arronka bat da, jende gaztea erakartzeko eta implikatu eta... Balionti ingurua asko asfaltauta dago eta baina gelditzen da rekuperatzeko posibilidadea berde kontuan eta... Bai, herribera, bai, hori legalki. Landatzen balionti aldean zabala zen malda hori. Bai. Bueno, guzti hori
Baionti baina zentro komertziala, ez dakit, hori goian dago, Errepelega aldea, eta hortik beheruntz, hori Malda hori da, portaten dagoen no urbanizable bakarra, osea, hor ezin da etxeak egin. Nor da jabea, horre jabea nor da. Ez hori publiko. Publiko, bai. Bueno, eta publiko ez bada, hori espropiatzeko bidean dago. Hori izango da... Horrektariak dauz. Bai, hori, bueno, bai. Ez que hori da aukera bakarra, eratzen den bakarra. Gero, bueno, horregatik San Roque eta, bueno, San Roque izan zen aukera galdu bat, erdian dagoelako eta parke, eta Plangintza orokorrean agertzen da San Roque parkea, baina gero bihurtu da plaza hori. Eta orduan, bueno, hori erdialdean aukera gutxi eta txikiak daude hori berreskuratzeko eta berdatzeko, baina Baionti ondoan dagoen, La Florida eta Repelega goian daude, eta hortik beheruntz, errekaraino, Malda hori da. Eta gainera aukera konektatzeko Sestao, Santurtzi eta hor korredore ekologiko handi eta luze bat egiteko aukera. Animatzen badira ondartza baino, Larena ondartza baino, eta... Ze esperientzia daude ezkerraldean, edo esan daiteke beste Portugaletan zeko hiriburuak beste leku batzutan, Europan mailan. Hau da, zementuzko egin daude plaza tokiak eta hori berdetze prozesu horretan, nola egiten da hori, ze esperientzia ikusi horretan? No zaudete begiratzen nolako gauza? Bueno, Santurtzin, adibidez, portu ondoan dago aparkaleku bat eta goian parke bat, eta hor olatuen parkea, ez dakit, bueno, hor egin dute alako hori olatu moduko zera, eta hor belarra eta zuhaitz batzuk daude. Gero, Barakaldon, megapark, osea, zentro komertzial erraldoi horretan, aparkalekoak daude, eta goian daude terrazak, eta hor landareak daude. Osea, leku askotan. Zestan, Txabarri ondoan hor egin dute esperientzia berri bat, hor, ez dakit zelan, kalefazio komunitario bat, ez dakit zer, hor galdara batzuk, ez dakit, eta goian egin dute alako plazatxo bat, eta hor ere ipine dituzte elementu naturalak, osea, badaude. Kastron, erdian, hor, portu ondoan, hor dago parkalekua, eta goian parke, zugarrizko parke bat, zuhaitzak eta... Ez, leku askotan. Hori da, planteatzen duguna da, azkenean, hor, klaro, behan aparkelekoa dago, orduan, kalkulatu behar da, egitura hori zenbat pisu aguantatzen du, hor lurra gehiago ala gutxiago botatzeko, eta orduan edo bakarri belarra edo zuhaitzkak eta zuhaitzak. Eta hori da eskatzen dugun. Hori kalkulatuta egongo da, hor egin zutenean proiektuan, hori kalkulatuta egon behar da, eta azken bileran alkatesak esan zuen aurten izango dugula proiektu bat, baina, bueno, ikusi behar. Oraindik ez duzu ezer lortu? Hor San Roque... Beste leku batzuetan? Bueno, a ver, gauzatxo batzuk. Hemen San Roque hor, lau zuhaitz, landatu, bi parketan zuhaitzen izenak, plaka batzuk ipintzea, gero plazan dagoen zuhaitz, hori izango da urteko zuhaitza, hain zuzen ere,
oso zuhaitz zaharra eta hori kentzeko asmoa. Hor inklinatu zen eta, bueno, hori, hasi ziren irtenbideak bilatzen eta asmoa zen kentzea eta beste leku batera eraman. Eta plantatu, hori ezinezkoa da, hori hilko da, ezin da. Eta azkenean, bueno, ipini dute hor laguntza bat, hor mantentzeko, eta, bueno, hor mantentzen da. Osa, gauza txikitsuak, eta, bueno, eta espero dugu, zailena da buruak aldatzea. Hori zaila, bai politikariekin eta bai jendearekin. Eta, bueno, pentsatu nahi dugu, pizkanaka, pues hori, joango garela buruak aldatzen. Baina, asko kostatzen da. Esperientzia majo zen zen lehen esan dizut, Baiontriena, ez dakiko goratzen duzun, edo nire kontaktu izan, Kordoban, egin zuten proiektu bat, ibaiari begira. Kontua zen, ibaia neko bazterdu da zegoela, zaborra botatzeko lepo besterik esan, eta egin zuten, de espaldas al río, bihurtu de cara al río. Eta orduan egin zuten izan zen, ibilbideak alde bietatik. Eta horrekin errekuperatu leku bat zela paseatzeko eta disfrutatzeko. Barakaldon egiten ari dira, Castaños ibaia berreskuratzeko lanean ari dira, eta, bueno, implikatuta dago udala, eta dirua dute Madrileko dirua, eta, bueno, mugitzen ari da, pizkanaka. Guk ere, bueno, ura agentziarekin kontaktatu dugu, eta, bueno, printzipioz, pendiente dugu bizita bat, ikusteko aukerak eta bar, baina, bueno, printzipioz, neko optimista agertu dira, ez dakit. Ikusiko. Bueno, pues esarrez, animo eta jarraitu.